Goazen ba? Zuritxorrez desizatu behar. Eta non dago etxe berria? Hau txizia. Horain tira zure logeara, hogei minututan nahikoaz, maietak egin. Etxe hau? Nazkagarria da! Korrondo dut! Hemen biztiko behar takitxe. Zer egiten duzu hemen? Ba, etxean geundela, soladu batzuk etorri ziren eta onera ekarri ziguten, neri eta neri familiari. Kaixo, Shmuel! Kaixo, Bruno! Zatiko pixko bat ekarri dizut? Eskerrik asko! Gauza bat, eske ez dut nire aita aurkitzen, eta aste bat aramaz bilatzen, gauza ez laguntza pixkapea. Eta nola laguntzen dizut? Lasai, nirakat pijama, horrelako pijama bat eta horrekin basortzen zea eta denak bezala emango dizu. Bale, ba, bihar ikusten gara. Bale, agur. Agur. Shmuel, ekarri duzu esan duakoa. Bai, oretxe dago. Tori. Jantzita. Oso ondo. Bazen bagarruna. Handik adibidez. Zer gertatuko zaio Brunori? Eta Shmueli gehiago jakin nahi baduzue, liburu hau irakurri.